Kaixo, ongi etorria. Ekuazio ez linealen sistema baten aurrean gaude eta saiatuko gara beti bezala bi ekuazioak sinplifikatzen, ahal den sinpleena jartzen. Gertatzen da, beharbada konturatu zera i eta i berdinak daude, orduan, kenketa egiten badugu, joango litzaiguke ja i, eta geldituko litzaiguke ekuazio bat aldagai batekin bakarrik. Orduan, hori da beste era bat egitea, eh? Nik egingo dut, esan dizuedan bezala, joango naiz sinplifikatzen eta gero metodo bat erabiliko dut. Erroketa bat dugunean, zer da egiten duguna? Erroketa bakandu, bakarrik utzi. Orduan, bakarrik uzteko zer egin behar da? Bi hau bestaldera pasa. Zer ari da zatitzen bestaldera, bidertzen. Bana, bana, dena. Orduan, geldituko litzaiguke horrela. Berdin, eta bana, bana bidertuz, bi i gehi zortzi. Gogoratu, geldituko litzaiguke horrela eta, eh? Horrela da berez. Baina gero guk bidertzerakoan, gelditzen zaigu horrela. Orain bai, bakanduta dagoelako bi atalak egingo ditugu berbi. Orduan, bi zati bi, bat. Orduan, gelditzen zaigu horrela. Eta orain eskubikoa egin behar dugu biderkagai nabarmen bat. Bi i bider bi i. Lau i berbi. Hurrengoa, gehi bi bider lau bider zortzi, 32 i. Eta da, zortzi bider zortzi, 74. Orain zer egin dezakegu? Ze berbi eta lehenengo mailakoa ditugu. Ba, ixa bakandu. Eta bakantzen badugu, nola geldituko litzaiguke? Ba, orain hontara. Ixa berdin, lau i berbi, gehi 32 i, gehi, hau kentzen pasatzen da, gelditzen zaigu 71. Bigarren ekuazioan ere berdina egingo dugu. Erroketa bakandu egingo dugu. Orduan, bakarrik uzteko, hau pasa behar dugu eskubitara. Gelditzen da horrela. Kentzen dena batutzen, gehi lau. Orain erroketa kenduko dugu. Hau da ixa, ze bi zati bi bat da. Eta orain hasi behar dugu, lehen bezala. I bider i, i berbi, gehi. Bi bider, lehenengo gaia, bider, bigarren gaia, zortzi i. Eta lau bider lau, 16. Hemen dugu bestea. Orain zer egin behar dugu? Zer erabiliko genuke? Argi dago, ezta? Berdintze metodoa, ezta? Beitu, ixa bakanduta, ixa bakanduta. Ez bazen bakanduta egongo, ordezkatzea erabili beharko genuke. Orduan jarriko dugu bi hauek berdina direla. Lortu dugu gure lehenengo helburua. Ekuazio bat aldagai batekin bakarrik. Beitu, i, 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 ixarik gabe dago. Orain egin dezakegu eta kalkulatu dezakegu i-ren balioa, bigarren mailako ekuazio bat bezala. Orduan, eramango dut hau ezkerretara, lau i berbi, ken i berbi, hiru i berbi. 32 ken zortzi i, 24 i, eta 61 ken 16, 45. Zenbaki handi xamarrak dira, ezta? Horrela iristen zaigunean, saiatu behar dugu ahal bada behintzat sinplifikatzen. Ikusten zenbaki baten multiploak diran edo ez. Zein kontuatu zean, hiru, 24, 45 direla hiruren multiploak. Beraz, egin daiteke denak zati hiru, sinpleago izateko. Hiru zati hiru, bat. 24 zati hiru, zortzi. 45 zati hiru, 15. 0 zati hiru, 0. Orduan, honekin badugu A, B eta C. A da bat, B da zortzi eta C da 15. Orain bai, has gaitezen. I berdin. Minus B, minus zortzi. Gehi ken. Zortzi bider zortzi, 74. Ken. 4 bider 1 bider 15. Zati 2 bider 1, 2. Berdin. Minus 8 gehi ken, 4 bider 15 egin behar da lehenengo, dela 60, 64, ken 60, 4, zati 2. Ba, gelditzen zaigu horrela, 2. Orain, bi i-ak aurkitu behar ditugu. Jarriko dugu, i bat dela minus 8 gehi 2 zati 2, eta bestea da minus 8 ken 2 zati 2. Zenbat da i bat? Minus 8 gehi 2 minus 6. Minus 6 zati 2 minus 3. Orain badugu bat. I bat dela minus 3. Eta i bi minus 8 ken 2 minus 10. Minus 10 zati 2 minus 5. Ba badugu i bi. I bi da minus 5. Orain falta zaigu jakitea ixak zenbat balio duen. Ordezkatu behar dugu edo hemen, edo hemen. Adibidez, hemen ordezkatuko dugu sinpleago delako. Honekin hasiko gara. Jakiteko zenbat balio duen ixak. Ixaren ordez jarriko dugu minus 3. Orduan da, ixa berdin, minus 3 parentesi artean ber bi, gehi zortzi bider minus 3 parentesi artean, gehi 16. Ixa, kasu honetan bat, izango litzateke minus 3 bider minus 3 bederatzi, zortzi bider minus 3 minus 24, eta 16. Zenbat gelditzen zaigu? Lehenengo positiboak batuko ditut, eh? 9 gehi 16, 25 dira. 25 ken 24, bat. Orduan, ixa bat izango litzake bat. I biren kasuan. Ixa berdin, minus bost berbi, gehi zortzi bider minus bost, gehi 16. Ixa bi izango litzake. Minus bost bider minus bost, 25. Zortzi bider minus bost, minus 40, edo ken 40, eta hau da, gehi 16. Bueno, lehenengo plusak batuko ditut. Orduan, 25 eta 16 atatzen zaizkit 41. Ken 40, bat. Ba hemen ere, bueno, hemen ere ditu, bat atatzen zait. Bietan bat. Orduan, hau dira bi soluzioak. Ba, ez dakigu. Zergatik, erroketa dagoenean, egiaztatu egin behar dugu. Behar bada, bi hauetako soluzio bat okerra izan daitekeelako, edo biak. Goazen aztertzea. Hasiko gara egiaztatzen ea soluzio hau zuzena den edo ez. Ordezkatuko dugu hemen, jarriko dugu. Ixaren ordez, bat. Gehi 3, zati bi, berdin. I-aren ordez, minus 3. Hau zenbat da? Bat gehi 3, lau. Lauren erroa, bi. Orduan da, bi zati bi, berdin, eta hemen minus 3 gehi lau da bat. Bueno, egiaztatu dugu. Oraingoz, hau betetzen du. Orain hemen, ixaren ordez, esan dugu bat jarri behar dugula. Ken bat. Berdin, i-aren ordez, minus 3 gehi 3. Hau da, bat, ez da? Orduan, bat ken bat, 0. Minus 3 gehi 3, 0. Orduan, betetzen du. Hau bai da soluzioa. Orain ikusi behar dugu, bigarrena soluzioa den edo ez. Erroketa. Ixa dela bat, gehi 3, zati bi, berdin. I-aren ordez, minus bost. Gehi lau. Zenbat hau? Lau. Lauren erroa bi da. Orduan da, bi zati bi, berdin, minus bost gehi lau da minus bat. Bueno, argi dago ez duela betetzen. Bat eta minus bat ez da berdina. Orduan, hau ez da soluzioa. Ez du betetzen ekuazio bat. Beste ekuazioa behar bada ere ez du betetzen, eh? Goazen ikustea. X-aren ordez bat jartzen dugu, ken bat, berdin, i da minus 5, gehi 3. Bueno, hau da bat, bat ken bat, 0, eta minus 5 gehi 3 da minus 2. Honek, hau ere oker. Soluzioa orduan hemen jarriko dut. Xa berdin bat, eta i berdin minus 3, kendu diot azpi bat eta azpi bat, ze soluzio bakarra dago. Edo, jarri daiteke baita ere, bat minus 3 puntua. Eta horrela bukatuko genuke, ulertu duzulakoan beste bat arte. Agur!